Nik ikusi dut Bai, bombardeaten Gernike bai, irun abioi jolan zirkulon etorri eta sarata itzela handi botaten bombak errementate denen. bai. Eta kea urten erreten. Eta hemetik entzuten ziren horrek? Bai, klaru, aprilen atzalde baten etorri ziren abioik. Gero Bizkarreiko juden, segidon, aprilen. Gero Sollue, aprilen. Eta osterao jata. Eta jatan hiltzen zirenak eta heriduek Hospital de Sangre Urondoko eskolan. Egon zan. Bai, Urondotan arizdi guzti izen zan. bai, Bai, arizdi, gerra osten, Bai. bota zaitu zen, aritzek. Eta pasaten nire atzetik etorten ziren azimileruek, mulotan kargaute heriduek, gauez, ze egunez abioik ibiltzen ziren. metraiate euden. Bai, Abioik, ze esagan egonan anteari eripere. Antiaeriorik esan egon, Esan egon. hemen ingeruenetan. Eta abioik zelan gure ibil ziren. Eta orduan hor, Hospital de Sangre Urondon egon zan, no? Urondon egon zan, Hospital de Sangre. Bai, Eta erotik izunen ambulantzien hospitalera berote zituzen gauez. bai. Ze egunez abioik atakatu den.